Ima. Oh. Egunon. Argili. Zemuz? Ondo. Ondo. Bai. Zederki. Bai. Poste naiz. Zure bai. Ni oso ondo. Vale. Osteguna da gainera. Bai, Joseba etorri da. Zoragarri. Vale. Beira, nire lagun talde bati Bai. eskertu nahi nioke bi hitzetan. Uste jazu esaten? Bai, esan. Beira. Azkoiti eta azpeiti aldian sortu da marea urdina. Etxe askotako arazo gordina. Guraso talde baten lanerako grina. Gizarteratzeko alegina. Herritarren on iritzi eta jakin mina. Dokumentala ere badute ala jaina. Gaurtik aurrea, nire barruan daramarkiten arinduko altzait, mina. Ze polita, Ima. Eskerrik asko. Ze urkitu zara ala? Bai, Bueno, bai, arazo gordina data. ja. Hemen ingurun da ona. Mhm. Eta gurasuak onartu merdute, familiak onartu merdue, Ja. sortu da guraso talde batek, marea urdina duen elkarte bat bezala, Mhm. arazo horiei laguntzeko, ez zuzentzeko, laguntzeko, bideratzeko, eta unkigarria da. Mhm. Elkarte bada, ez da? Elkartia, ez dakit nola adirazi, dia guraso talde bat. Mhm. Beak, elbarritasuna umiak elbarri dianak, zeniak elbarri dauzkatenak, Bai. eozin motakuak. Mhm. Elkarrizketatu izan ditugu uste dut, faktorian egon naizenean behintzat uste dut, kide hauetako bat edo elkarrizketatu izan dugula. Mhm. Bai, unkigarria da, Mhm. Ez dugu nik dokumentala ikusi nun, eta, atean itzan. Ja. Bueno, Ima, zer eskatu nahi duzu? Berdin zaizu ez? Josebak esan dit, nahi duguna. Aizu eskerrik asko, emateagatik aukera hau. Ez da, ezer, Ima, zuri deitzeagatik. Zuri deitzeagatik. Rantxera bat aukeratu dugu, ez dakit horregatik pentsatu dut gustukoa izango zenuela, horregatik aukeratu dugu rantxera bat. Alaitasuna behar deu. Horregatik. Goizien bostetan, itu behar da. Horregatik. Zumba. Bueno, Ima, eskerrik asko deitzeagatik zuri. Aio. Agur.